Uinen interferentziak aztertuko ditugu. Demagun ingurune batean, bi iturri ditugula. Eta iturri bakoitzak sortzen duen perturbazioa uin bat dugula. Adibidez, i bat izango litzateke honek sortzen duen uina, eta i bi honek beste honek sortzen duen uina. Gure helburua da aztertzea zein den ba, ingurunaren edozein puntu batean, adibidez, enbentsa daukagun, p puntu honetan, bi uin hauen eraginez P. honek jasatzen duen perturbazioaren adierazpena. Hala da, beste erabatean esan da, zein den bi uin baditugu, ba, zein izango litzateke uin osoaren, bi uin hauen interferentzia dela eta uin osoaren adierazpena kalkulatzea. Bueno, lehenengo eta behin, kontutan hartu behar dugu, hemen txaukauen i bat eta i bi uinak direla, beraz, uinen ekuazioa bete behar dutela. Hemen txea euskagun, daukagun uinen ekuazioa betetzen dutela. Orduan, importantea da, konturatzea, nola, hemen daukagun uinen ekuazioa, ekuazio lineala dugula. Eta lineala badugu, orduan, i bat uinen ekuazioa betetzen badu, eta i bi uinen ekuazioa betetzen bada, orduan, baita i bat gehi i bi ekuazioa betetzen du. Orduan, ba, i bat eta i biren eraginez edozin p puntu batean daukagun uin osoa izango dugu i bat gehi i -bi. ze berriro uinen ekuazio lineala delez i bat eta i bi uinen ekuazio betetzen badute orduan baita i bat gehi i -bi. Era honetan beraz, kalkulatu dezakegu, ba ingurunaren edozein p puntu batean, bi uinen interferentzia dalata, daukagun uinosoa, Eta printzipio honi gainezarmen printzipioa deitzen zaio. Beraz, bi uin baitugu, bi hauin in uin hoiene interferentzia kalkulatzeko, astertzeko, egin barduguna, egin bardugun dugun gauza bakarra da, bi uin hoien batura. Eta beraz, gure urrengo erronka, izango da, kasu diferentean, diferentetan, astertzea zein den batura egitean, ateratzen diren, emaitza diferenteak.